Kaixo denoi, bi asteko etenaldia egin eta gero hementxe gaude beste behin ere Lea Artibain eta Mutrukun aste osoan gertatu diren albiste nabarmenak errepasatzeko. Gaur abenduaren 5 da eta zingo gara. Arpidedunek babestutako saioa. Lekeitioko Euskal Zine bilerako urrezko antzarra Aitor Arregi Oñatiarrarentzat izan da. Urrezko antzarra irabazteaz gain, Oñatiarrak zuzendaritza ataleko profesionalen zilarrezko antzarra ere irabazi du. Bestalde, Aitor Gametxo Lekeitiarrak amateurren artean zuzendaritza saria jaso du. Sariketa eginda, Euskal Zine bilerak datorren urtera arte agur esan du. Joan den zapatuan banatu zituen Lekeitioko jaialdiak Euskal Zinemari eskainitako sariak, eta Zarautzen erosi zuen filmak eraman zituen 37. Euskal Zine bilerako sari nagusiak. Zuzendaritza ataleko profesionalen zilarrezko antzarra eta film honenaren urrezkoa bere egin zituen Aitor Arregiren ia 16 minutuko lanak. Herritar bat ere saritu du oraingoan Zine bilerak. Aitor Gametxo Lekeitiarraren bere bizitzetako bat filmak zuzendaritza saria eskuratu zuen amateurrean. Bilbora joan zen film honenaren amateur mailako beste saria. Unai Garateren ordu erdi filmari eman zion epaimaiak urrezko beste antzarra. Gazte 22 saria ere eman du Euskal Zine bilerak aurten. Zinegile gazteen lana bultzatzeko asmoz sortutako saria oraingoan Areatzako Itxaso Etxebarriaren positibatzea lanarentzat izan da. Bestalde, genero ikuspegia hoberen txertatzen duen lana ere saritu dute estreinako. Leintz Gatzagako Ainhoa Gartiaren Anonymous itxurakeria eta gezurraren inguruko ama-alaben istorioa aukeratu dute antzar morea jasotzeko. Epaimaiak gainera aipamen berezia egin die bere originaltasunagatik, Asier Altunaren Soroa eta Urko Olazabalen Udaleko Zombi jatorria lanei. Eskerrik asko danai, eskerrik asko epaimaikideei, eskerrik asko etxelantaldiei. Mutrikuarrek edukiontzi bidezko hondakin bilketa sistema aukeratu dute. Joan den asteko domeka izan zen botua eman eta herri galdeketan parte hartzeko azken eguna, eta azken egun horretan jendetza bildu zen Zabiel inguruan. Oroar herri galdeketak 53% parte hartzea eduki du. Eta hondakin bilketa sistema bakoitzak jaso dituen botuei dagokienez aldean nabarmena izan da. Edukiontzien bidezko hondakin bilketa sistemak 1915 botu jaso ditu eta bilketa mistoak 411. Mutrikuarrek argi hitz egin dute. 4.411 herritar zeuden hondakin bilketa sistema aukeratzeko bozketara deituta. Eta haietatik 2.337 izan ziren botoa eman zutenak. Edukiontzi bidezko hondakin bilketa sistemak 1.915 boto jaso zituen, eta bilketa mistoak 411. Genero arteko bereizketa eginda, 1.153 emakumek eta 930 gizonezkok bozkatu zuten. Aldez aurretik emandako botoak ostera, 732 izan ziren, eta 1.605 zuzenekoak. Boto zuriei dagokienez, 4 izan ziren, 7 baliogabeak. Joseba Palenzuela Mutrikuko alkateak, sistema bat edo beste aukeratu, helburua 160ko birziklatze tasa lortzea dela azpimarratu zuen. Halaber, parte hartzearekin ere, pozik agertu da alkatea. Izan ere, bozka emateko eskubidea zutenen 125aren muga erraz gainditu zen. Parte hartzea 153koa izan baitzen. Behin sistema erabakita, haren inplantazioa eta jarraipena hondakinen batzordearen esku geldituko dira. Horrez gain, helburua lortuko dela ziurtatzeko neurri zuzentzaileak ere ezarriko dituzte. Horrekin batera, udalak birziklatzeren aldeko kontzientzia edatzeko, sustatzeko eta bultzatzeko lan egingo duela ere jakinarazi du alkateak. Berriatuarrek herriko argazki zaharrekin osatutako liburua aurkeztu dute. Berriatua argazkiak berbetan izenburupean, hainbat herritarrek 2 urte atzera hasitako ibilbidea amaitutzat eman dute. Guztira 500 argazki baino gehiago jaso dituzte eta horietatik sailkapen bat egin eta 300 baino gehiago aukeratu dituzte liburua osotzeko. Behin sukalde lanak egin eta gero, orain liburuaz gozatzea tokatzen zaie herritarrei.
Azkenean ere hainbesteko lanaren emaitzak argia ikusi du. Berritsuarrak argazkiak berbetan, 1887-1960 liburua kalean dago. Imanol Mugartegi Berriatuko alkateak eta Saioa Lopez zinegotziak aurkeztu zuten liburua Zentrala Kulturguneko bideogelan joan den asteko barikuan. Herritarrez betetako aretoan Mugartegik proiektua zelan jaio zen azaldu zuen. Eta horretan, Saioa Lopez eta Itziar Aramaio zinegotziek egindako lana goraipatu zuen. Eta nola ez, bi zinegotziek herri batzarretan hutsik egin barik parte hartu duten herritarrei eman zizkieten eskerrak. Aurkezpena amaituta, herritar guztiak liburua jasotzeko izena ematen hasi ziren, eta adibide gisa ikusgai zeuden liburuak kuskusiatzen. Beste behin ere, Berriatuarrek herritik herriarentzat proiektuak egiten abilak direla erakutsi dute, eta borondate horri esker orain herriak beste ondare bat dauka. Eta Berriatuarrak aipatuta joan den asteko zapatuan erroak loran jaia egin zuten herritarrek. Berriatuarrek Berriatuarrentzat egindako jaia izan zela esan dute antolatzaileek eta ekitaldiak 100 herritar bildu zituen. Goiko Lau kultur elkarteak esaterako Joseba Arregiri eta Berriatuko Elizabez Batzari eman zizkion sariak. Edonola ere jaialdia arrakastatsua izan zela esan dute antolatzaileek. 300 lagun inguru bildu zituen zapatuan Berriatuko erroak loran jaiak. Jaialdiak helburu bakarra zuen, herritartasuna bultzatzea, eta halaxe izan zen. Erantzuna erabatekoa izan zen. Mendibarren frontoia herritarrez bete-bete egin zen. Antolatzaileen esanetan, lehenengo jaialdia ondo baino beto joan zen, eta espero baino erantzun onagoa jaso zueten. Horrela ba, balorazio positiboa egin dute. Indar jana eta erromeria egin aurretik Goiko Lau saria banatu zituzten. Horretan, kulturtaldeak, herriko kultur elkarteak, herriko talde eta norbanakoei egiten duten lana eskertu nahi izan zizkien. Horrela ba, sarituak Joseba Arregi Altxuzarrak eta Berriatuko Elizabez Batzak jaso zituzten. Hasiera baten jaialdia proba bat egiteko apustua izan zela esan dute antolatzaileek, baina erantzuna ikusita Berriatuko erroak loran jaia errotzen hasiko dela dirudi. Euskaltzaindia osoan Markina Semenen batu zen joan den asteko zapatuan, eta hitzordua ezen gutxiagorako. Izan ere, Javier Kaltzakorta Markina Semengo euskaltzain oso izendatu berriak, sarrera hitzaldia eskaini zuen bere jaioterrian. Kaltzakortak markinarrez egin zuen sarrera hitzaldi hori, eta horrek herritarrak poztu egin zituen. Edonola ere hitzorduak jendetza erakarri zuen. Lehenik eta behin, azaroko osoko bilkura egin zuen Euskaltzaindiak Lehartibaiko amankomunazgoan, eta ostean Javier Kaltzakorta euskaltzainaren sarrera ekitaldia egin zuten udaletxean. Carmen egunean egiten duten legez, ekitaldirako herriko zapiekin jantzi zuten udaletxea. Karpa bat ere jarri zuten kanpoan, nahi zuen guztiak ekitaldia jarraitu ahal izateko. Ekitaldia eguerdian hasi zen. Eta Xavier Quintana idazkariak haren nondik norakoak azaldu ostean, Juan Jose Txurruka Markina Semengo alkateak ongi etorria eman zien udaletxeko osoko bilkura aretoan bildu ziren euskaltzain, udal ordezkari, erakundeetako arduradun, idazle eta senidei. Euskaltzaindiako sarrera bere herrian ospatu nahi izatea eta hainbat urtean egindako lana eskertu zizkion Markina Semengo alkateak Kaltzakortari. Ondoren, Andres Urruti euskaltzainburuak hartu zuen hitza, eta Kaltzakortaren balioaz aspalditik konturatuta zeudela nabarmendu zuen. Txalo artean hartu zuten Kaltzakorta, eta sarrera hitzaldiari ekin zion. Ordubete inguruko hitzaldia eskaini zuen euskaltzain oso berriak. Jose Luis Lizundi Askondo euskaltzainaren leku hartu du Kaltzakortak, eta harentzat izan ziren Markina Semeindarraren lehenengo berbak. Markina, Bizkaiko euskara klasikoaren abia, sorlekoa dela gogora ekarri zuen Kaltzakortak. Eta Markinan bizi izan ziren Juan Antonio Mogel eta beraren bi loba, Juan Jose eta Bizenta, Fray Bartolome Santa Teresakoa, Jose Antonio Uriarte, Txirrita bertsolaria, Antonio Zabala eta Humboldt izan zituen besteak beste mintzagai. Haiek guztiek, mesede handia egin zioten euskarari Kaltzakortaren esanetan, eta euskara biziko bada, euskaldunek hala nahi dutelako izan behar dela esan zuen.
Euskaltzain berriari domina eta diploma emanez amaitu zen ekitaldia. Markina Semengo udalak eta Labairu ikastegiak opariak ere eman zizkioten kaltzakortari. Udaletxeko atarian berriz, aurreskua dantzatu eta lagun artean murgildu zen kaltzakorta, herritar, senide eta lagunen sorionak hartzeko. Eta beste behin ere Leartibaiko eta Mutrukoko herritarrek Euskararen eguna goigoitik ospatu zuten eguaztenean. Urtero egin modura eguna Euskararen aldeko mezu eta ekintzez bete-beteta egon zen. Eta ikastetxeek antolatutako ekintzez gain, talde eta elkarte ezberdinek ere hainbat hitzordu antolatu zituzten. Ondarroan esaterako 3 ikastetxeek danborrada berezia egin zuten iluntzean estreinako. Ez dakitenek ikasten ez dutelako baino, dakitenek hitz egiten ez dutelako galtzen dira hizkuntzak. Eta eguaztenean hori azpimarratu zuten Leartibain eta Mutrikun. Goizean goizerako balkoi leio zein saltokietan, euskaraz bizi nahi dut aldarria zeramaten bandera beltzak ikus zitezkeen errezerri. Ikastetxetan ere hainbat ekintzatan murgildu ziren lehen ordurako. Eta goizeko 10etan Ondarroan Zubizar herri ikastolak antolatuta, argitxo zuekin kalejira hasi zen kaminazpin. Parke ondoan abestu zuten ikasleek, eta ondoren kalejiran atera ziren. Argitxo iratxoa lagun. Badiz aurreko plazan kalekutzeko eskaileretan eta Alamedan abestu zituzten euskararen erabilera aldarrikatzeko kantak. Lehen hezkuntzako 6. mailako ikasleek esketxak egin zituzten ondoren. Hobeto ala gaizkiago egin, garrantzitsuena euskaraz egitea zela horixe adierazi zuten, herritarren txalo eta irribar artean. Arratsaldean danborrada egin zen Ondarroan bertan Zaldupe eskola publikoko Ondarraua guraso elkarteak antolatuta. 6etan atera ziren Zaldupetik herritarrak. Kalejira jai giroan eta euskararen aldeko aldarriekin egin zen eta ekitaldiak jendetza batu zuen. Euskararen egunerako antolatutako ekitaldiek dena dela ez dute etenik izango. Datozen egunetan beste hainbat ekintza egingo dituzte herririk herri. Eta berriro ere asteko irudia atalera ilegatu gara. Asteon hausi izan da aukeratutako irudia. Irudietan ikusten ari zaretenak Etxebarriko TMA enpresako langileak dira. Asteon epaitu dute Patxi Arakiztain TMAko nagusia Bilbon. Langileen esanetan euren protestek eroan dute Arakiztain epaituen eserlekuan jartzera. Halaber gaur eguneko legediak ez dituela behar ginen eskubideak bermatzen salatu dute. Enpresako nagusia epaitzen zuten bitartean langileek elkarreteratzea egin zuten epaitegi aurrean. Eta asteburuari dagokionez asteon Berriatuara eta Markina Semenera joko dugu. Izan ere gaur gauean Berriatuan Coca-Cola eta bare antzezlana egongo da ikusgai. Markina Semenen ostera astelehenean urteroko hitzordu garrantzitsu badago, kontxezioko bertso jaialdia. Ekintza hori ez gain gainerako herrietan ere hainbat hitzordu daude astebururako. Coca-Cola eta bare antzezlanak Berriatuko mendibarren frontoia humorez jantziko du gaur. Emanaldia gaueko 10etan hasiko da eta doan izango da. Ikuskizuna Inazio Tolosa eta Ramon Agirre euskal aktore ezagunek eskainiko dute. Asier Sota eta haren laguntzaile Xavier Etxanizen gidaritzapean. Tolosak eta Agirrek Rai eta nik showman paregabeen papera beteko dute. Bi pertsonaiak euskal kantagintzan euren leku aldarrikatzen saiatuko dira. Bestalde, abenduaren 8an, Kontxezioko bertso jaialdia egongo da Markina Semeinien. Amaiur elkarteak antolatzen duen urteroko hitzorduak jendetza ekarriko duela aurreikusten da. Saioa arratsaldeko 5:30 hasiko da. Eta bertsolariak punta-puntakoak izango dira. Xabier Amuriza, Jon Lopategi, Sebastian Lizaso, Andoni Egaña, Maialen Lujanbio eta Amets Arzailuz. Gai jartzaile aldiz, Jose Mari Lejardi Gabixola ariko da. Gaurko zauzi izan da dana eta albistegiagaz amaitzeko orain arte egin modura zorion agurrei egingo digu tartea. Beraz jarraian aste guztiko zorion agurrak ikusi ahalko dituzue. Gure aldetik gogoratu etenaldiak atzean lagata, datorren barikoan barri ere zuekin ongo gara. Bien bitartean informazio gehiago aurkituko duzue Hitzaren papereko edizioan eta webgunean ere informazio argazki galeriak eta bideoak eskuragai dituzue.
Beste barik asteburu nauki eta datorren astera arte. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak, da musuak zuretzako. Zorionak da musuak zuretzako. Berriro ere iritsi zera urtek betetzera, aita mata senideak zorion zuzera. Pozak txoratzen atorni ere gaur zure etxera, maitasun loreak zuretzako ekartzera, maitasun loreak zuretzako